herritar bati ez zaion zerbitzu berdina eskaintzen gaztelania erabiltzen duenean edo euskara erabiltzen duenean. Adibidez, goiko adibidean, Barakaldoko Ertzaintzaren komisaldegian salaketa bat euskaraz jartzeko herritarrari erantzuten zaio Barakaldon jartzea ezinezkoan dela, nahi badu gaztelaniaz egin dezala eta jo dezala Sestaoko komisaldegiera. Horrelako 100 adibide ditugu. Eta horrek guztiak, euskara hautatu nahi duen herritarrari izango genezake hizkuntza hautua eta ohiturak ere eraldatzen ari zaizkiogula, ez? Gainera, ez dira atzerapenak eta oztopoak bakarri sortzen. Erakunde publikoetan ezarritako irizpideen arabera langile publiko batek euskara ezagutzen ez badu, euskaraz dakien beste langile bat aurkitu beharko luke. Egoera eta kasu batzuetan hau ezinezkoa izaten da, dela adibidean jartzen duden bezala, adibidez antolakuntza arrazoiengatik, baina beste arrazoi asko ere egon daitezke. 100 aldiz erantzun zaigu gainera Eusko Jaurlaritzatik urrakete hauen aurrean langileentzako hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa edo irizpideak bergogoraraziko dituztela langileen artean, baino behin eta berriro egoera berdinak ematen dira. Euskaraz dakien beste langile bati deituko saiola edo itxaron behar dugula esatean, herritarren lehen aipatu dudan bezala, herritarren hizkuntza hautua baldintzatzen ari gara. Eta honekin gogoratu nahiko nuke, adibidez, Irungo udaltzaingoen sententzian, on esaten zen, udaltzain bitik batek jakitarekin nahikoa den, 2024ko kasu bat ere ekarri dizuet, ona, Irungo udaltzain bati euskaraz egiteko eskatzen dio herritarrak, eta, berak ulertzen zuenez, eskatzen dio gainera berariaz herritarrak beste langile bat bilatu dezala, eta dei bate egin ondoren erantzuten dio euskaraz eskainiko dion inor ez dagoela momentu horretan eta gaztelaniaz egin behar izan du herritar honen gestioa.